Nafarroak 61 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, aintzineko egunean baino 12 gehiago. Antsoain, Txantrea eta Falla Sarriguren Arrotzapea eta Azkoienen atzeman dira kasu gehienak. Nafarroak 22.600.000 euro jasoko ditu estatutik datozen 3 urtetan mugikortasun iraunkorreko proiektuetarako. Abeltzaintzak 70.000 euro jarriko ditu animaliak gaixotasunengatik hiltzeagatik laguntza jasotzeko 2021ean. 14 personak amaitu dute ekintzailetzako eta landa merkataritzaren dinamizazioko teknikarientzako prestakuntza programaren 2. fasea. Martxan dabil berriro duela 30 urte udaletxearen fatxada zahar berritu zen haren aurrealdean zegoen 1827ko erloju monumentala. Runa parkean 50 atrakzioko feria lekua izanen da ekainaren 18tik uztailaren 3 arte. Nafarroko administrazio auzitegiak ebatzi duenez Navarra Sumaren udal gobernuak Iruñako euskeraren ordenantza urratu zuen pasaden urteko San Ferminetan gaztelanian lehenesteagatik udaletxeko balkoian eskegitako zapigorri erraldoi batean. Landa eremuetan turismoaren kudeaketarako eredua lantzen hasi da baztanen jasangarritasunean eta lankidetzan oinarriturik. Zirika zirkusen berrera bizi izenburupeko antzerki eta zirku emanaldia larunbatean eguerdiko 12 Mendillorriko Zibiboxan. Asteazkenean arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxan Jaione Urtasun ipuin kontalariak pontxarekin ipuin anitzak emanaldia eskainiko du 4 urtetik gorako umeentzako. Nafarroan azken ordutan positiboek gora egin badute ere, 61 zenbatzeraino egonkortasuna da hizpide. Atzo foru gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera 1554 diagnostiko egin ziren eta positibotasun tasa 4% dago. Bezperan baino 12 gehiago dira, baina duela astebete zenbatutako datuaren 59 bueltan daude eta duela 14 egun atzemandako 77 kasuen azpitik. Positibo gehien zenbatu dituzten udalerri eta gunei dagokionez Antsoain da denen buru 6 kutsadurekin, Iruñako Txantrea auzoan eta Tafallan 5 kasu atzeman dira, eta Sarrigurenen, Azkoienen eta Iruñako Arrotzapean auzoan 3 kasu. Navarra va a recibir 22,6 millones de euros del Estado para actuaciones de movilidad sostenible durante los próximos 3 años. Nafarroko gobernuak 22.600.000 euro jasoko ditu garraio mugikortasun eta hiri agenda ministeriotik. Datozen 3 urtetan mugikortasun iraunkorreko proiektuetarako. Berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planaren esparruan. Hoietatik 12.500.000 euro batez ere bidegorrietara, oinezkoentzako ibilbideetara, aldirietarako aparkalekuetara edo 50.000 biztanletik gorako inguruetan garraio publikoa lehenestera bideratuko dira. Laguntzen helburuak dira besteak beste hiri mugikortasunaren deskarbonizazio bultzatzea eta hirietan airearen kalitatea eta bizi kalitatea hobetzea. Horretarako beharrezkoa da isurtze txikiko zonen ezarpen bizkortzea, mugikortasun aktiboa sustatu eta hiriko eta metropoliko garraio publikoaren sektorearen eraldaketa bultzatzea. Ibilgailu pribatu erabiltzearen benetako alternatiba gisa. Era berean, garraio digitalizatu nahi da autonomia erkidegoen eskumen eremuan. Lehen jarduera lerrorako 12.500.000 euroko diru laguntza jasoko du Nafarroak eta 50.000 biztanletik gorako ingurunetan edo probintziaren hiriburuetan mugikortasuna eraldatzeko izango dira. Ildo horretan, diru laguntza eskuratu ahal izango da garraio kolektiboa, disuasio aparkalekoak, bizikletentzako gordetako erreiak edo oinezkoentzako ibilbideak lehenestera bideratutako proiektuetarako eta garraio publikoaren sistemaren irisgarritasuna hobetzeko jardueretarako besteak beste. Diru laguntza izan dezaken bigarren jarduera lerroa 1.500.000 euro garraio digitalizatzea izango da autonomia erkidegoen eskumeneko eremuetan. Ildo horretan, diru laguntza izan dezakete garraioarekin loturiko administrazio zerbitzuen
digitalizazioak eskaeraren araberako garraio sistemak denbora errealean informazio emateko, sistema digital publikoek mugikortasun proiektuak zerbitzu bezala ezartzeak, ordainketa integratuko irtenbideak ezartzea edo mugikortasunaren kudeaketarako laguntza aplikazioa besteak beste. Nabarmendu behar da erkidego bakoitzak erabakiko duela zertan inbertitu beti ere jarduera horiek ministeritzak onartzen baditu. La movilidad activa e impulsar la transformación del sector del transporte público urbano. Landa Garapen eta Ingurumeneko Departamentuko Nekazaritza eta Abeltzaintzaren zuzendaritza nagusiak 70.000 euroko laguntza deialdia onartu du animalia gaixotasunek eragindako kalteak, hiltzeak eta lortu gabeko irabaziak konpontzeko 2021erako abeltzaintzako saneamendu kanpainen esparruan. Diru laguntza hauen helburua da abeltzaintza ustiategietan izandako galerak ekonomikoki konpentsatzea eta jarduera bertan bera uztea saihestea araudian jasotako gaixotasunak desagerrarazteko nahita nahiezko osasun neurriak ezartzen direnean. Zehazki, honako hauen kasuan emango da diru laguntza. Hildako animaliarekin aurreikusitako errentagarritasunetik jasotzea espero zen diru sarreren galerak. 40 aldiko betebeharrek eragindakoak normalean erabili ohi diren larreak ez aprobetxatu ahal izateagatik eta zezenketa ustiategien 40 aldiak eragindakoak. Herri bestetan parte hartzeko animaliak lekuz aldatzea mugatzeagatik edota abeltzaintza jardueratik eratorritako bestelako sarrerak. Abeltzaintza ustiategi bakoitzak gehienez 25.000 euro jaso ahal izango ditu. Maitena Ezkutari turismo, merkataritza eta konsumo zuzendari nagusiak ziurtagiri bat eman die atzo goizean Nafarroko gobernuak antolatutako eta zeinek emandako landa merkataritzako ekintzailetzako eta dinamizazioko teknikariak gaitzeko prestakuntza planaren 2. fasea amaitu duten 14 pertsonei. Hoietako 8 hurrengo fasera igaroko dira ordaindutako praktikekin. Iruñeko alkateak parte hartu du eguzkia jarraitzen duten erlojuak jardunaldian. Iruñeko udalaren, Nafarroko Unibertsitate Publikoaren eta Iruñeko Planetarioaren arteko lankidetza proiektu askotarikoan. Orain dela 5 urte planetarioak udaletxeko erloju zaharra hartu zuen mekanismoa 1927an hasi zen denbora neurtzen, eta 1981an fatxadaren errematean modernagoa zen beste batek ordezkatu zuen, zehaztasun handiagoa ziurtatzeko. Urte horretan Rafael Vila Rodríguez arkitektoak berez fatxada osoa zaharberritzeari ekin zion, orain 30 urte betetzen dituen hiriko elementu ikoniko baten inguruan egindako jarduketari. Udaleko erlojua berriz ere martxan dabil. Adrian Klaber Albak Nafarroko Unibertsitateko Publikoko Industria Teknologietako Ingenieritzako ikasleak erlojua zaharberritzea eta martxan jartzea proposatu zuen bere gradu amaierako lanean. Berrabiaraztea kontrapisuen bidez funtzionatzen zuen burdinezko eta letoizko engranaje sistema bat, non gurpil, ozdunak eta pinoiak arrabolekin engranatzen diren orratza mugitzeko. Klaberrek bere gradu amaierako lana zuzendu zuen Jokin Aginaga irakaslearekin batera eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko esperientziaren ikasgelako voluntarioen laguntzarekin ura posible egin zuten. Jendeak oro har eta ikasle bizitek aukera izanen dute hemendik aintzinera dorreko erloju monumental delakoaren ale horren funtzionamendu sistema ikusteko planetarioan. Erloju hori beste guztia bezala tamaina gorabehera giza denbora neurtzeko tresna da. Kontzeptualki eguzki zikloari lotuta jaio zen arren. Kasu honetan erlojuak hiri oso baten denbora neurtu zuen 170 urtez, eta hamarkadatan zehar, San Ferminei hasiera ematen zion mekanismoa izan zen.
19. mendean egindako udaletxeko erlojuan 2016an planetariora eraman zuten ikusgai zegoen zapateria 40ko udal lokaletatik. Xabier Jeregi espezialistak eta erlojugile belaunaldi oso bateko kideak proposatu zuen. Izan ere, udaleko erloju beteluko Juan Manuel Jeregik egin zuen eta datu hori garaian ohikoa zen moduan esferan grabatuta dago. Halere, agirietan ez dago udaletxeko fatxadan erlojoa instalatu zen data zehatzaren aztarnarik, baina bai ordea, 16. mendetik aurrera udalak ordua ematen ziela bizilagunei. Dagoeneko hasi dira Arruna parkean 50 atrakzioko ferialekua instalatzeko lanak eta zabalik egonen dira ekainaren 18tik uztailaren 3 bitarte. Iruñeko udalak baimena eman dio erruki etxeari barraka eta kaseta hoiek instalatzeko zeinak arratsaldeko ordutegia izanen baitute astelehenetik ostiralera eta goizez zein arratsaldez larunbat eta igandetan. 50 atrakzio hoiek San Ferminetan instalatu ohi zirenen 60 dira. Murrizketa horrek koronavirusaren pandemiaren ondoriozko prebentzio neurrikin zerikusia du. Horrez gain, lehen sektoreko bizilagunek bakarrik aparkatzeko eremua bere horretan mantenduko da, beraz, kotxea bertan uzten jarraitzen ahalko dute feriaren muntaketak eta bilakaerak bizilagunei eragin gabe. Nafarroko administrazio auzitegiak ebatzi duenez, Navarra Sumaren udal gobernuak Iruñeko euskararen ordenantza urratu zuen. Pasaden urteko San Ferminetan, gaztelania lehenesteagatik udaletxeko balkoian eskegitako zapi gorria erraldoi batean. Zapian, los viviremos leloa irakur ziteken handi, eta gero txikiago euskaraz biziko ditugu frantsesez eta ingelesez. Orduan indarrean zegoen ordenantzen arabera, bi hizkuntza ofizialek garrantzi eta presentzia bera izan behar dute rotulazio eta mezu ofizialetan. EH Bilduk gora jotzeko errekursoa aurkeztu zuen auzitegian euskara diskriminatzen ari zela ulertuta, auzitegiak arrazoia eman dio. Hori horrela gogorarazi du ordenantzaren arabera, errotulazioaren eduki, tamaina eta kontrastea berdina izan behar zuela, bai gaztelaniaz eta baita euskeraz ere. Landa eremuetan turismoaren kudeaketarako eredua lantzen hasia dira baztanen, jasangarritasunean eta lankidetzan oinarriturik. Gaian sakontzeko prentsaurrekoa eman da Elizondon gaur eta bertan izan dira Alberto Ekai Pagoto, Nafarroko Gobernuko turismoaren plangintza eta berrikuntza zerbitzuko zuzendaria eta Baztango udaleko Amaiur eta Erratzuko herrietako ordezkariak. Aspaldi xamarrola prentsaurreko bat egitekoa, baina ja merezi du komunikazio batzuk edatzia Baztango herritarren artean eta interesa duten guztien artean. Eta gaurkunteko gaia izango da landa eremutan turismoaren kudeaketarako eredua lantzen hasia dela jasangarritasunean eta lankidetzan oinarriturik. Hortako 3 pertsona gaude hemen, alde batetik dugu Alberto Ekai, bera da Nafarroko Gobernuko turismo, merkataritza eta kontsumorako zuzendaritza nagusitik heldu da bera, eta berak solas batzuk egin ditu. Isabel Aleman, nire ezkerretara, ezagutzen duzue, bera Amaiurko alkatea dugu, eta neoni Xabi Torres, Baztango udaleko turismo, merkataritza eta kontsumoko zinegotzien naizena. Inteligentzia turistikoaren afera datuak biltzearena garrantzitsua izaten da erabakiak hartzeko eta gero erabakiek izan dituzten eraginak ere bai neurtzeko. Erraituko dugu, oraingoan nik hartuko ditze eta euskara solastiko naiz pixkat Albertok erran dituenain aritik eta pixket sakonduz. Eta erran bezala, landa eremuak turismoarendako intereseko jomuga dira eta Nafarroa ezaugarri berezi hauetako gunetan nabarmentzen da landa eremu hauniz dago Nafarroan.
Turismoaren etorrerak ordea, hain sentibrak diren herri eta gune natural hauetan erainak sortzen alditu. Eta batzuk lagungarriak dire, eta bertzeak herritako bizimoduan distortziak sortzen alditu. Momentu historiko hontan, martxan jarri beharreko estrategiak garbi dugu zorionez, eta da, tokiko orekak mantentzia, ezin bertzekoa da, eta herren jarraikortasuna erdigunean behartugu. Ordenazioa da promoziorik onena landa eremurako, garen hortan sakontzia da onena. Bazanen landa eremuko turismo kudaketa erudari buruzko azterketa egin nahi izan da, eta lehendabiziko pausoak eman dira Amaiur subjeto hartuta. Lan hontan parte hartu dute Amaiurko herriak, Baztango udalak eta Nafarroko gobernuko turismo merkateritza eta kontsumoko zuzendaritza nagusiak. Paraleluan, Erratzuko herriko ordezkariekin aurrera pausoak eman dira ere, egindako hausnarketen begiradatik abiatute. Alde batetik, Amaiur eta Baztan bizitatzen duen turismo profilaren ezaugarritze kualitatibo eta kuantitatibo eginda, eta sortzen diren sinergien azterketa ere eginda. Meridiano Zero enpresa baliatuz eginda azterketa hau. Bizitariek Baztan paisaia berde eta bukolikoekin lotzen dute, landaguneko eszenekin, lasaitasunarekin, mendi bilaldiekin, klima leunarekin eta paseatzeko herri xarmangarriekin. Hortara heldu dira, non eta nola bizi garen ezagutzera heldu dire. Lan hauetan, bildutauken arabera, iazko abuztuan Elizondoko turismo bulegotik pasatu ziren turisten 153 herrialde katalanetatik heldu zen. Eta Madrileko komunitatetik aldiz 117. Kontutan hartuta hurbileko turista eta bisitariak turismo bulegotik kopuru txikiagoan pasatzen direla, Amaiurren ere karrika kontaketa bat egin zen, eta datu diote 170 izan zela Euskal Herrikoa, 128 herrialde katalanetakoa, eta 110 estatuko bertzelekuetakoa. Hauetatik 108 Madrilgo komunitatekoa delarik. Turistaren bataz bertzeko gau kopurua 4,8 egunekoa da, formula oikoena 2-3 gau pasatzea izaten da. Ostatu hartze tipologiari dagokionez 122,6 landetxetan alojatua zegoen, 128,6 hostal, hotel edo pentsiotan, 114 kanpin eta terpetxetan, 108,5 apartamentu turistikotan eta bertzain bertze 108,5 autokarabanetan. Banaketa honek bat egiten du Baztango ostatu tipologiaren eskaintzarekin. Azterketa hau udaleko webean kontsultagarri izanen duzue Laister, baita ere, Erratzun 2017an bautuzte egin zen azterketa hori ere, eta puntu honen arira, aipatu nahi dugu ere, Baztango udalak Baztango ostatu turistikoen azterketa sakona burutu duela, eta Laister aurkeztu ezin dela, eta publikora jarriko direla dokumentu hauek, seguraski helduen hastian. Gaiarekin jarraituz, aipatzekoa da, Amaiurren eta Xorroxinen pertsona kontagailuak ezarritik ditugula, Alberto Carrandon bezala, eta adibidez, iaz Xorroxindik, pandemia, 50.000 pertsona pasatu zirela. Meridiano Zero indako azterketak ondorio gehiago ere ematen du. Hala nola, bisitarien pertzepzio positiboa biltzen du, tasa berde baten baitan ordaindu beharreko parkinaren posibilitatearen inguruan. Edo, bisita hobetzeko proposamenak ere ematen du lan honek. Era berean, Kaizen Eureka enpresari bideragarritasun plan bat egiteko eskatu zitzaion. Plan honten, Amaiurrek jadanik badituen baliabideak kontutan hartzen dire. Gaztelue, Arkeologia Zentro Berrie, Errota edo Herriebera. Eta baita etorkizunean izan ditzakeen baliabideak ere, aterpetxea, tasa bidezko parkina eta abar. Baliabide hauen saretzeak 5-6 lanpostu berri ekartzen alditu goi denboraldian. Eta sistema honen gobernantza modu gisa hitzarmen bidezko kudeaketa mahai bat proposatzen da. Zeinetan Amaiurko herriek, Gaztelu elkarteak, Baztango udalak, Nafarroko gobernuak, eta beharrezkotzak jotzen aldiren erakundeek parte hartzen ahalko luketen, Arantzadi Zientzia elkartea adibidez. Hitzarmen aukera proposamena da. Oraindik mai gainean dagoen afera da. Eta datozen hilabetetan landuko da hitzarmen honen forma eta pertinentzia. Guzti honi elementu berriek gehitu behar zaizkio orain Amaiurko herriaren nahia ostatu edo jatetxea irekitzeko adibidez. Amaiurretik erran bezala, Erratzuko herriko ordezkarekin batera ere, Baztango udala begirada honetatik abiatutako lanketa egiten ari da Erratzuko ordenaziorako. Hala ere, erran bezala, oraindik orain sukalatzen ari den gaia dugu hau, bai Amaiurren nola Erratzun ere, eta elkar lagunduko diren bitoki izanen dire hauek. Era berean, bitoki hauek Baztan oso lagunduko diote.
Aipatuko dut puntu honetan, nola, zer ekintzak jarri diren martxan azkeneko aldi unten, eta, dakizuen bezala da, lehenago Gorrosta politikaten zen Xorroxin aldera, oraingoan, ibilbide zirkular bat dago, ez izateko jende kopuru guztiek antorri batean. Bidea ere bai egokitu zen zuzendaritza nagusien laguntzaz. Egin ziren afluentzia maksimoko egun batzuk hartu ziren eta frogak egin ziren ikusteko zenbat ibilgailu etortzen ziren, zenbat pertsona izaten ziren, zen perfilekoak izaten ziren eta bar. Prozesu parte hartzaileak egin dire, erratzun, zentzu honetan. Aparkaleku bat, herrien kanpo dagoen aparkaleku bat lortzeko pausoak eman dire, eta, laizter eskripturatuko da udala izenean, eta, horrekin ikusten dugu pixket Amaiurren mailako ordenazio posibilitate batera iritsiko garela. Amaiurrek badu, jadanik parkine herritik kanpo, eta, horrek egitatzen du herri barreraino sartu behar izatea, ibilgailu kopuru haundi bet. Etorkizunean, Albertok aipatutako Europako diru laguntzak eta hola baliatuz, espero dugu, landaguneai integraturiko aparkalekuek izatea bi herrietan. Bertzalde lantzen ari dare bai erreserba plataforma bat, orain tramitazio txiki bat behar du, baina, hor dago posibilitatea behintzat, erratzuta Amaiurren, era ordenatu batean bisitak eta alakoak antolatzekoa. Erran bezala Albertok ere bai kontadoreak jarri ziren bai Xorroxingo ibilbiderako nola Amaiurko gaztelurako, hori ikusten dugu ze kantitatean ari garen, ze afluentzia handia dagoen, eta datu adierazgarri bat ere da, adibidez, aurtengo aste zaintuetan, Amaiurko gaztelura ganden bisitari kopurua handiago izan dela Xorroxinera gandena baino. Horrek, erakusten dugu, ze joera goranzkorra duen Amaiurko bisitarien aferak, eta berandu baino lehen hartu behar direla neurriek guk nahi dugun hori eta neurrikoa izan daien bisitarien etorrera hori. Bai, kopuru aldetik, baina baita ere afluentzia honek egitea nahi dugun bide aldetik. Hala ere, guzti hau, erreserba plataformaren afera, hilabete bukaeran argituko da, eta jakinaraziko dizuegu beti ere. Erabakiak hartzeko ere bai erran barra dugu Nafarroko gobernuekin kontatu dela, Baztango udalak ere horregon da, eta gero herri bakotxa ere, Amaiurren kasuen Amaiurko herrie, Erratzuko kasuen Erratzuko herrie, eta personala ere bai kontratatu da, 3 persona kontratatu dire, ganden abuztuan kontratatu ziren, azte zenden kontratatu zituen ere Erratzuko herriak, eta horrengoan Baztango udalak kontratatu ditu, lan polsa bat ere egin da, lagunekoa, eta hauek arduratuko di pixket turismo antolaketa untaz, bai Erratzun, nola Amaiurren. Amaiurri dagokionez ere ekintza batzuk egin dire, eta negozio eredu baten idazketa egin da, ikerketa bat egin da, bertan sartzen da dire Amaiurko elementu desberdinak direnak, dela gaztelua, zentro arkeologikoa, errota, eta izan daitezkenak ere bai, aterpetxea, ostatue eta parkina bera. Egin da alako ikerketa bat, hor dago ere bai erreserba plataformaren afera, horrengoz Amaiurko batzarraren ikuskera positiba duena, kontadoria ere bai erran dugun bezala, eta guzti honek balioko du azkenean enplegua sortzeko bi lekuetan, bai Erratzun nola Amaiurren, eta Amaiurren kasuan erran bezala elementu desberdinek ere posibilitatea ematen dute sistema bat ezartzeko ere dena jasangarria izan daien. Akitzeko, aipatu, uda honi begira interesgunea bizitatu nahi dituzten turistendako erreserba plataforma abiatu daitekeela, erran duten bezala, ez litzateke oraindik tasarik kobratuko,
baina erreserba egin beharko da. Guzti hau ekaina bukaeran argituko da eta informatuko zaituztegu. Bueno, hauxe da errateko ginuena, helduen egunetan berri gehiago izin zuzue, alde batetik alojamendu turistikoen azterketari dagokionez, bertz alde batetik erreserba plataformaren ertzak zeintzu diren ere jakindaraziko ditugu. Eta bertzei gabe, mil esker Alberto, ona etortzeagatik, mil esker Isabel ere, zuri, eta ongi segi. Berrera bizi kluba berexia da, murriztu, berrerabili eta birziklapenean top dira, beraiek esaten duten modura. Baina egun batean topatzen dira konfuso barrusorekin eta honek ezer ez daki berrerabilpen eta birziklapenetaz. Horregatik pentsatu zuten. Munduan zenbat konfuso izango ote dire. Hori dela eta berrera bizi kluba sortzea erabaki zuten. Mundu osoan dagoen talde klub handiena. Zuk ere klub hontako partaide izan nahi duzu? Zirika zirkusek eskainitako ikuskizunean ageri diren objektu, jantzi eta material oro berrerabiliak eta berrantolatuak dira. Zirkoa, jokoa eta koreografia uztartzen dituen ikuskizuna eskainiko du Zirika zirkusek berrera bizi izenburupeko antzerki eta zirku emanaldiarekin. Hitzordua larun batean eguerdiko 12 Mendillorriko Zibiboxan. Pontxarekin ipuinan hitzak izenezko ipuin kontaketa eginen du Jaione Urtasun iruñarrak datorren asteazkenean arratsaldeko 6:00 aintzinera Iturramako Zibiboxan. Parekidetasuna lantzen duen ipuin kontalaria da. 4 urtetik gorako haurrentzat izanen da ipuin kontaketa, baina hurbiltzen diren helduek ere izanen dute bertan gozatzeko aukera.